hemen txarrapatu nauzue. Itxasoari begira. Bai, itxasoan altxor asko topa ditzazkegu, bai. Belauntziak, animaliak, urrea ere bai. Bueno, zuen permisoekin jarraituko ez begiratzen. Beitu, Dani ere hor daota. Dani! Torri honea! Venga! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Dani, ongi etorri, zer moduz? Ongi, zure bai? Ederki, irekin hemen, ezin hobe, eta gaina liburuak intadana etorri daiz. Ze etorri zea zu gaur? Itxasuntzien etorri zea, edo belauntzian? Nafarroak bere garaian itxasoa bazuen, Bai. baina lapurtu baitziguten. Mikatxi lamar. Kotxez etorri naiz. Vale, errekatikan ez aldao. Ez dago, ez dago, ez torkitu. Vale. Liburuak erabiltzen dira, bai bidaiatzeko, nola ez? Eta hor ametxiteko, jendia unkitzeko, jendia gauzak barneratzeko. Ze topatuko dugu liburu hontan? Liburu honek hori guzti egiten du. Dena garrapatuko ditu? Dena. Oda, bidaiatuko dugu itxaso zabalean. Gain. Itxasoak gordetzen dituen sekretuak ezagutuko ditugu, eta bide batez, itxasoak ezkutuan duen zerbait salatuko dugu. Ona, eta oso baliagarri aldi berian. Eta hemen ikusten dut, Dani Martiarena eta Ana Ibañez, eta Ana ez datorri zurekin. Ana ez datorri, Ana nire, Ana ilustratzailea da, berak egin ditu marrazkiak, emaztea dut, seme eta labaren ama bera da, baina zoritxarrez, ez da oraindik erabat euskaldun du. Orduan bakarrik etorri naiz. Bueno, urrengo liburuako, bale? Ados, erranen dio. Bueno, Ana, musu bat hemen dikan. Gaur, elkarrekin ningo deuna da, arrautz berezi batzuk, eta aldi berian, liburu hontan zer daun ikusi, ikasi, eta zugatik entzun. Ados? Prest, horretarako. Adi launak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Dani, esan dizueten bezala arrautz batzuk prestatuko ditugu txilindroierara, berez ingo dugu. Eta nola ingo dugu? Lehendabiz ingo deuna da, lapiku batian, sote batian, esaten lapiku baxu batian, ingo deuna da, tipulina, piper bai morroia eta italianua, eta baita ere baratzuria, ondo erregozi, eta behin ondo gorrituta dauen nian, bertan tomatia botako dugu. Tomatia raiatuta bota, ondo goxatzen utziko dugu, gero urdea espikua moztu, bertan goxatu, eta bukatzeko arrautzak bota, tapa jarri, eta bertan eskaldauta, hortxe jarriko ditugu. Ados? Horrela zatuta itxura derra du? Itxura, gauza, simplia eta goxua. Eta gero ingo ditugu, sakito berezi batzuk, hemen dakau, arrozan ore bat, eta arrozan osto hauekin ingo deuna da kiribildu. Nola kiribilduko dugu? Barruan gazta sartuko jo. Hemen dakau parmesanua, ingo deuna da raiatu, eta hauekin berdia, behitu, lehorrak etortzen dira, kenduko jo eta hau ja, etortzen dira lehorrak eta gogorrak. Inberdiana da esetu pixkat. Orduan, ur pixkat jarriko dio, esetasuna hartuko dute, eta esetasunakin gero ingo ditugu itxi, gazta barruan dakala. Hoi pasako dugu, arrautza eta ogixetutikan, zehazki dala panko, ogixetu baino loditxagua, ingo ditugu prejitu, eta gero arrautzan onduan laungarri jarriko ditugu. Ados? Nola ez? Ezin hobe, ez da? Martxan jarriko geha, ni piperrak zuritu eta txikitu ditut, eta zuk tipulinakin lagunduko jazu, ados? Venga, eta aldi berian kontatu behar diguzu aldan arte, Ze topatuko deun liburuan. Liburuan, begira, itxasabete urre, horrelako izen buru badu, batetik erraenduke artefaktu bat badela. Batetik, oinarrian daudelako Anaren grabatu sorta bat. Anak grabatu hauek egin zituen urreaz hausnartzeko, eta nolabait hausnartu du nahi du gainera, fara hoiek edota elizetako aldaretako irudiek hartzen duten agertze hori, nola den hain berdintxua, migrazioari ekiten diotenean migratzaileak
eta ezin iritsi direnean kostaldera, eta orduan batzuetan nolatan babesten dituzten horrelako urrezko, paperezko, zera, oialogiekin, ez? Bai, ez hostutzeko edo hipotermia horiek kudeatzeko, ez da? Berotasuna emateko eta batzutan ere, zoritxarrez, zerraldo direnean, horiek ere estaltzeko. Hori da nolabait, proposamen grafikoa, irudietan aurkituko duguna. Baina, jakinik marrazki abstraktuak direla, hor joko bat eskaintzen zaio irakurleari. Farozainak kontatzen du guztia, eta farozainak dio adibidez, hor berak marrazo bat ikusten duela. Orduan, marrazo horren bila abiatuko da irakurlea. Edo farozainak badio, hor sardinak kilika dira, ean nun dauden sardinak. Horiek aurkitu beharko ditu. Osea, irakurriz gain, jolastu ingo du eta goxatu ingo du baldi beria. Bai, proposamen ausarta da. Eta azpimarra jarriko diot hori marrazkien abstrakzio horri, zeren norbaiten marrazketa abstraktoa baldin bada, hori da aurren marrazteko modua, ez? Zenbatetan ez zaigu gertatu adibidez, bazakitez gure etxeko txikienak eskolatik etorri eta begira ja, etxe bat marraztu dut. Eta guk kostata ikusiko dugu etxea, baina aurrak ez du inolako dudarik, hor etxea dagoela. Orduan pixka batan, bi dimentsio horiek uztartzen ditu liburuak, ez? Batetik proposamen literarioa, eta bertzetik aldi berean baita ere proposamen artistiko hori, ez? Ona. Eta nola kudeatu dezu hau? Gaina zure lankideo elkarrekin indezuena liburua, zure emaztea da, ez da? Nola kudeatu dezu? Lehendabizien ipuñein, gero ilustrazioak gaitu ditu ipuñea, edo alderantzi, nola kudeatu dezu? Begira, bosgarren liburua da elkarrekin egiten duguna. Orduan ja erritmo hartu diozu. Liburu bakoitzarekin dibortziorako arrisko handiak hartzen ditugu. Oraindik ez da horrelakorik gertatu. Baina, zaila da pixkatan hori, ez? Bi iritzi nolabait ados jartzea. Kasu honetan, grabatu sorta hauen ondorioz, Anak aitortza bat irabazi zuen Iruñeko arte eta goi diseinuko eskolan. Proposamen artistiko onenaren aitortza egin zueneko urte hartan. Orduan, lana ja egina zegoen, berak egin nahi zuen grabatu sorta hori nolabait bukatzeko. Gerora etorri zen nire lana. Nik, grabatu sorta horretan, bukaerara iristen direna dira lau grabatu. Baina aurretik, zirriborroak direnak ere, hortziren etxean. Eta nik hor, historia bat ikusi nuen. Liburuan agertzen dira marko obalatu baten barruan dauden konposizio batzuk, eta nik marko obalatu horretan ikusi nuen farozaina. Farozainaren largabistaren zerrikitua. Orduan protagonista banuen, eta orduan protagonista horrek aletuko zituen, itxasuan ikusten zituen eta ezagutzen zituen sekretu horiek denak, ez? Eta horrela... Liburu poesia antzeko badare bai? Testuak badu poesiatik, poesiatik badu. Erantzun poesia bezala egiten dezu, orduan nire bentzate honek ikutu bat euki behar du poesian. Testuak badu herrimatik. Barkatu jazu, Bai, barkatu. Testuak badu otoitzetik. Hau da, belarrira entzuteko atsegina da testua. Ze badu bere... olatuek, arroken kontra egiten duten bezala, badu, kolpe hori, ez? Baretzen da eta berriz ere apartzen da. Baretzen da eta apartzen da. Orduan pixkatan, horren bila abiatu gara. Baina, hala ere, azken hitza beti ere irakurleak du, ez? Eta orduan esan dezunagatikan, zuk lehendabizi ilustrazioak hartu dituzu, eta bertatikan atera dezu ipuina, ez da? Bai. Adibidez bitxia da, ez? Farozainak marrazo bat ikusten du. Anak ez zuen marrazoa marraztu. Eta marrazo... Baina, horretarako baimena eman ditu. Nola baita pixkatan hori, ez? Jakin hemendik eginen dugula burla, ez? Zuk egindako guzti horri, ez? Baina, egia da gerora, zen saiatu naiz, aur baten tamainara jarri eta aur baten begiradarekin marrazki horiek denak begiratzen. Eta marrazo ikusten nahikoa erraxa da. Sardinak ikusten nahikoa erraxa da. Txaluparen branka ikustea hor erraza da, baina egia da batek txaluparen branka
toki baten ikusten duela, Eta bestea eta nun baiten? beste agian bertzen duen baiten. Ona. Eta are gehiago. Irrikita nago, liburua irrikita ikusten hasteko, Bai. Are gehiago gainera, ez? Adibidez, gure farozainak ez du ikusten manta arraia, Bai. baina gure irakurleen artean badan nork ikusi duen manta arraia. Una. Edo eta gure farozainak kaioak ikusten dituen bezala, badan nork kaioen ordez plastikozko poltsak ikusi dituen. Eta horiek zoritxarrez eritxasuan badaude. Bai. Orduan bada, sortzen da horrelako elkarrizta bitxi eta joko zerrara. Eta nola izaten da esan desuna doinu berezia da eskala esaten desunean, zatikan, doinuak irakurleak ematen dio. Bueno, zuk ere aldio zu eman idazten, baino geho doinua eta hitzoiek eta esaten desuna hori irakurleak nola ematen dizkio. Karo, nik idazten dudanean, nik beti gero ahoz goran irakurtzen dut idatztako guztia. Vale. Orduan horrek ematen dizu, pixkatan, zure esaldi horren neurria. Eta gainera horrela eginez, nahikoa modu naturalean ikusten duzu agian, aditza tokiz aldatu behar duzula. Zeren, agian bukaeran, pisu gehiagidu edo esaldia erortzen da. Eta aldiz, aditza hasierara karrita, bertze musika lortzen duzu. Orduan pixkatan, hori da, idazleak bere buruan egiten duena. Gerora irakurle batek nola... Eta horre daka bere xarmare bai, gero irakurle dagoitza bere... Egia da, nola nahi ere horrelako liburuak aurkezten ditugunean, irudikatzen dugula irakurketa partekatua deitzen den hori, ez? Heldu batek irakurriko duela aurrerekin batera liburua. Eta ziurrenara heldu horrek ozenki irakurriko dio liburua. Eta Dani, hau zer da zuzenduta? Berez, umetxoi zuzendutako liburua da, edo da helduentzako, edo danentzako esango zenuke? Ba, gure tarjeta da, zirriborroak aztentzarenetik, irakurtzeari uzten diozun arte. Vale. Bai. Txikitatik ahonditza izan arte. Hoi da. Egia da, liburuei etiketa jartzen zaiela, batez ere adinari dagokionez, bino horri iskina egiten alegintzen gara ez. Ona. Nik orainik tipula ez dute. Tipula, ez dezu ez errein, baino lasai ontzaite. Lasai ontzaite. Hasiko nahi zedu ez. Beitu gauza bat ingo deu. Nola irurak batean nahi duten jarri, martxan, ingo deuna da, erreportaira jungo gea, eta baitu, erreportaira bialtzen nahi zen bitartian, ni hau txikituko ez, eta hor sartuko dut. Alegia, zarela nirekin fido. Fido naiz, baina nola jun behar gean erreportaira ikustea, bagizu, telebistako denborak nola dian, guazen. Eta ni gamen. Eta noa jungo gea, zehazki jungo gea, Alhambra jatetxea. Ikusiko zu, ezagutzen duzu, ez da? Eharra jatetxea, eharra jendia dauna bertan, eta esan dakua, hemen piperra da martxan dakau, eta gero bueltatuko gea, batzuk jabotako jo berandu, bukaeran tomatia eta gainuntzekoak. Baina lehen da bizi, Alhambrara guazen. Oantxe gada buelta. Kaixo Joseba, Ester eta Itziar gara, gaur Iruñean gaude, eta 40 urte bete dituen Alhambra jatetxea aurkeztu nahi dizuegu. Alhambra, Idoate Anai Arrebak hasi ziren Europa jatetxean. Eta handik 1985ean Iñaki eta Ester Anai Arrebak erosi zuten Alhambra jatetxea eta etorri ziren onera. Aurten betetzen dute 40. urteurrena eta horretarako karta berezi bat prestatu dugu gure bezeroentzat eta bere platerak aspaldikoak, oraingoak, denak pixka baten nahastuta eta eskaintza hori daukagu gure bezeroentzat proiektu berri bat bezala. Alhambrak dauzkan bezeroak aspaldikoak dira. Datoz, aitona monak, gero beraien seme alabak, hemen izan du dira beren ezkontzak, bataioak, jaunartzeak, etortzen dira tradizio bezala, Alhambra jatetxera eta hementxe hartzen ditugu pozez. Lehendabiziko jabea Granadakoa zen eta bera jarri zion Alhambra izena ordutik onera inork ez du aldatu izen hori eta Alhambrakin segitzen du. Alhambra dago Iruñ hirriaren erdian, oso errez iritsi daiteke eta
aparkatzeko ere ez dauka hola arazorik. Jatetxea klasikoa da, beti sartzen ditugu modernitateko pintzelada batzuk, mundu guztiari gustatzeko edo denak kabitzeko moduan. Beno, Alhambra jatetxearen historia pixka bat azaldu dizuet, eta orain nire sukaldeko lankideak plater goxo-goxo bat prestatuko dizuete. Kaixo, guk Javier eta Neirati gara, eta zainzuriak egingo ditugu. Zainzuri konfitatuak, errezeta egiteko zainzuriak garbituko ditugu, gero moztuko ditugu eta gurinarekin nahastuko dugu, suabe-suabe egiteko. Sukalde honetan Javierrek 27 urte darama bere identitatea, bere arima eta kalitateko produktuak erabiltzen. Sukalde honetan dena identitatekoa da, produktuak primerakoa eta dena egiten dugu hemen, ez? Sukalde tradizionala egiten dugu, baina ikutu batzuk vanguardistak eta ematen diogu. Eta gero ere ditugu beste bi salsa. Taioaren salsa pixka bat kremarekin eta gatzarekin nahastuta eta gosita, eta gero txikitzen dugu, eta gero beste salsa bat trufa salsa dela. Eta hori gainetik botako dugu platerra bukatzeko. Eta hemen zainzuri krema izango dugu, lortuko dugu. Gero ere, intxaurrak egingo ditugu pixka bat gurinarekin eta azukrearekin nahasten, eta sua ematen, pixkanaka, karamelizatu arte. Ja salsak berotzen ari garen bitartean, azalduko dizuet pixka bat, zainzuriak nondik ekartzen ditugun, guk Korteseko herritik ekartzen ditugu, eta 3 plater egiten ditugu zainzuri hoiekin. Bat tradizionala, egositak direna normalak, beste bat konfitatutak, orain ikusiko duzuena, eta azkeneko platerra pixka bat vanguardistagoa dela, karpatxo bat, zainzuriko karpatxo bat, bermu gorriarekin bukatuta, olioarekin, bueno, oso txuloa dago. Osagai guztiak prest ditugu eta goazen platerraren montaia egitera. Orain ja platerra bukatuta dugu, gu hemen gelditzen gara zerbitzua prestatzeko eta gonbidatzen zaitugu guztiei etortzera Alhambra jatetxera. Mil esker, agur! Agur! Agur, Anedin! Aupa kuadrilla eta gora Naparrako produktuak, zainzuria ze gauza hona dean, Ai, ama, eta nola prestatu ezuen gaina. Ai, ama, eta geho karpatxilluare, dastatzea hoi bai junber naizela. Bezarka da hondi bat, eta urren arte kuadrilla, musu potolo bat hemendikan. Gurian jarraitzeko, behitu, hemen piperra da, martxan dakau, tipulina, iepala, etorri barroa, piperra, eta indetena da piperra pizka zuritu. Bakizue morroiak beti azala nahiko potolo eukitzeula. Eta zuritu indeta, hola xamur-xamurra gelditzea. Hori bai labian erretzia eta geho zuritzia, baina bueno, lan asko matu. Nahi duna gazalakin bota ere, balekua da, Hemen dana libre. Hemen niberdetena da bain, baratzuria bota, pixkat goxatu, geho tomate bota, eta jarraitu goxatzen, urdea espikoa bota baino lehenuo, ondo inda behar du. Eta bestalde jungo geha ordani, behitu, emango izut hemen, a ber, igual honexekin. Hau alde batetik, hemen emango izut untitxo hau, eta ingo desuna da, hemen barrun botatzeko gazta prestatu behar dugu, bale? Orduan, gustuko izut hemen pusketa bandik hau nahiko gogorra dala, horrela xe. Iepala. Eta, ingo zuna da, hau dena raiatu hemen, bale? Untan alde honetan? Honekin, bale? Eta gero nik hemen ur pixa gotako jot, ezetzen jungo dira, eta gero xakitua prestatuko ditugu, bale? Usai elegantea du, bastante. Parmesanua da hori, italianua hori, holako erraldoia da, Ja, bakarrik usaitzarekin gozeak entzen dunek. Bai, behiratu zazuen nola dan bere buelta. Osa, buelta iteu, nahi buelta guztia emango zingazta. Gauza erra. Bueno, ni ingotena da baratzuria zuritu, eta tomateke bai, raiatuta botako. Azten ez orduani, honetan? Ekin lanai, bai. Bueno, Dani, zuk nola kudeatzen dezu, historio gordin bat, hola, nahiko, bai, ez dela polita, alegia, nola egiten dezu poesia bilakatu? Poesia beti, ez dakit, loratu bezala egiten da, ez da?
Bai, begira, galdera hau entzunik horrela, lehendabiziko liburuan, adibidez, hipoteka ezin ordaindu da bilen emakume baten dramari erreparatzen diogu. Bigarren liburuan, desagertzear den parke baten inguruko, errealitateari. Hirugarren liburuan, okerrez panaiz, gerra zibilia hitz egiten dugu. Bertze liburu batean, zakila duen eska baten inguruan hitz egiten dugu. Eta oraingoan migrazioari buruz. Sukaldean gaudela, nik uste liburu hauek guztiek badutela tipula baten itxura. Hau da, geruza desberdinak dituen liburua da. Orduan, geruza batean, umorea ere badute liburu hauek. Naiz eta azpien dagoen geruza horretan... Azkena dagoen geruza ikusten deuna, ez da nahi polita, badago... Mino agian, azken geruza horra heltzeko, bai behar dela adin bat, ez? Aur batek, abiaz gerraz hausnartzen dugunean, nik uste gerraz egiten den azalpena dela, gerran ez dago, ez gaietarik eta ez da pastelar. Edo horrelako zerbait, ez? Goxounik ez dago alegia. Da. Baina, aur bat entzako zer da, zekaka, ez? Pasteli gabeko zerbait. Edo hipotekaren irudia da, hankaz gora dagoen ama bat. Karo, heldu batek ikusten du zer dagoen, ez? Hankaz gora badin bazaude, horrek erran nahi du nahikoa desarokatuta zaudela. Baina aur bati, ez dakit ez, zirkotik trapezistaren irudia gian etoriko zaio, ez? Urban pixkatean da hori da, ez? Maia desberdin horietan jolas egitea. Azken liburuetan jolasa dago. Eta badago divertitzeko modua, naiz eta ezin den ezkutatu, erakusten dugun, erakusten ditugun oinazioiek denak ez. Eta, hori azkenean, iaia zuk moldatzeko erabilatu dala, ez da? Zukola moldatzen dituzula zure liburu gehienak, ez da? Bai, behar batek sortutako liburuak dira. Guri duditzen zaigu, guri erran nahi dut, anaren adostasunare badut horretan, ez? Baina iruditzen zaigu literatura ere baliagarria dela politika egiteko. Gure liburuak poetikoak dira, gure liburuak ez dira moralizanteak, morala da bertze zerbait. Moralaren kontu hori da, zuk zerbaiten lezioa ematen diozun horbaiti. Eta hori ez da gure xedea. Baina gure xedea da, egun ditugun zauriei aurrez aurre erreparatzea, eta zauri horren berri ematea aurrei, baina ez bakarrik aurrei. Eta hortaz dira politikoak. Politika da, dena da politika gaina azken buruan, ez? Politika da, errealitatean eragiteko modu bat, edo egoteko modu bat, ez? Eta adibidez, itxasoa bete hurre, ilustrazioekin lagundu zinan liburua iteko, beste liburutan zerrek inspiratu dizu? Bertze liburuetan, guztiaren oinarrian dago, guztiaren hasieran dago, anaren tailerrean egun batean, egon nintzeneko batean, derrepentean ikusi nituen marrazki batzuk, zeinetan ikusi nuen agian egokia izaten ahaltzirela nire testu batzuk edo ilustratzeko, ez? Horan hortik hasi zen gure abentura. Hipotekaren aferari heldu genionean, langabezian zegoen emakume horren historioari heldu genionean, ni neu ere langabezian nintzen. Horan ziuren eran, naiz eta protagonista ama den, hor bada, ez? Nitik zati handi bat. Zakila duen eskaren historioa kontatzen dugunean, egia da testu aurretik zegoela, Jonek jone izan nahi du, ez? Karo, euskarak hor badu edertasun hori, ez? Jonek jone izan nahi du, bai, ados. Baina gertatzen da, karo, zuk irudikatu baldin baduzu hasieran Jon, testuak norabide bat hartzen du. Irudikatu baldin baduzu hasieran Jone, testuak bertzen norabide bat hartzen du. Testu berdinak. Testu berdinak. Horrekin asko jolasten dezure bai, ez da? Hoi da, pixatean da, hor etengabeko jokoa da proposatzen duguna. Baina horra adibidez, Ana hasi zenean ilustratzen, hasiera batean, txuri eta beltzean, tinta txinatarra erabiliz, hasi zen lanean. Baina gero gure inguru hurbilean ezagutu genuen, neskazakindun bat. Bere gurasoekin hitz egin genuen,
Zurbileko lagunak ziren, eta azaldu zigutenean haiek bizitzen ari ziren hori, amets baten berri eman ziguten, poz baten berri, kolorez beteta zegoen zerbaiten berri. Orduan anak ikusi zuen, nik hau ezin dut txuri eta beltxean ilustratu. Eman berdio bizitza. Eta orduan, kutsa batzuetara jo zuen. Kutsa horietan irudikatzen du horrelako eskaparate bat, eta bertan sartzen ditu kartoiaren oinarrian egindako marrazki batzuen sakonera gainera, ez? Hau da, tridimensionalak dira ilustrazio horiek. Batez ere, haragia erakusteko. Orduan pixkatean da, historiak berak ze puntutan zauden horren arabera baldintzatzen zaitu gauza bat sortzeko edo bertze gauza sortzeko, ez? Eta asko aldatu da hasieratik anuainea? Osea, aurrenengotik azkenengoa izango zenun aldaketak daudela? Ikasten duzu, ikasten duzu. Konton hartu behar duzu horrelako liburu batean bi hizkuntza daudela, ez? Batetik hitzarena eta bertzetik irudiarena. Eta bi hizkuntza horien artean oreka lortu behar duzu. Hori ikasten da. Lehendabizikoan agian errepikakorragoa gertatzen da testua eta irudia, eta aldiz ja bukaeran iruditik hitzera dagoen distantzia handiagoa da. Eta hor gertatzen da biak gauza bakar bat osatzen duteneko, bueno, ez, mirari hori, ez? Hori bilan lan izango zen, ez da? Bikoteko lan ere bai, ez da? Bai, hor, karo, batera izan do bertzera izan, pentsa, lehendabiziko testua dago. Testu horren gainean, anak sortzen du irudia. Baina gero, irudi horrek berriz ere testua baldintzatzen du. Eta askotan ibiltzen zea behin testu inda gero irudia jarrita gero aldatzen eta Bai. Zemat aldi, zemat guelta ematen dixio zu honei? Honi zuga mugitzen duzu naina, gehiago. Batzutan gutxo eskatzen eta bestean gehiago eskatzen, ez da? Jakin behar duzu puntxo batean, erraten, onaino. Bestela ez da bukatzen, no? Ez da bukatzen sekula. Ondo. Bueno, launak, behitu hemen, ja gure piperra da zeitxura hartzen nahi dan, eta honi ingo diona da guain, hau guztiz goxatzeko, batzu ja bota dio, guain ikusi zuen tomatia raiatuta botako jotela, eta hemen tomatia utziko dugu ja goxatzen. Hau zaharrein du. Hemen gatza pixa botako jot, bale? Itxura ederra, Itxura ederra hartzen nahi da, bai. Guain kontuz tomatia botatzen honek ere badu artelanetik zerbait, Bueno, pixka, labana moitu behar da pixka, eta gero zua kontrolatu, eta zua gaina... Zerbait sortzetik, ez? Bai, eta gizakiak gana zuak ingane, hori lagun batek esatezen nahi. Zuke eraldatu iteitu zu gauzak. Bai, esatezen, oporretak gute ginean da, elkarrekin da. Gauzer da, faltzeko, eta beak, ez da bezerre, eta ni. Frigorifikoa, bexamela dakau itia, o arroz ez nia, hori ez da ho. Esatezen, hori ez da ho. Hori ikaldekin, baina hori ez da ho. Vale, ingo deu, bueno, artista pixka bagea, baina gehiago pistan, gehiago pistan. Bueno, itxura erratzen nahi da. Eta behitu, hori birrinduta dakazu, ezin hau, eta ikusi hauek, ja, busti zaizkigula, kontu zibili, behikuak inpeatu gabe, normalian askarro atea behar da bertatikan, bale, ingo deuna dauz zabaldu, ondo, behitu eguen dago, meloxo, eta aheltzaio formatxua eman. Ingo deuna da, mindigan, haber guztiz etzaigun peatu, haber denboa juntzaigun, bai, joat horrela, bale, kontuz, zibili horrutzi peauta eta bestela peatu iteia, eta guain hemen behitu, adibidez, jarriko dugu gazta multzo bat, horrela, eta honekin ingo dugu, honeainok iribildu. Gio honekin adibidez, beste aldeak iribildu. Honekin beste aldeak iribildu, eta behitu, gehiak irutze zaidakala, erdila ingo dugu. Eta orduan, batekin bi ateak oitugu. Hemen bat, eta hemen bestia. Honeak iribildu, eta honekin itxi. Eta gero ingo du, arrautza, eta hogiti pasa, eta prejitu. Guzi zuen bezala, erdila moztuta da honean, honeak arri, hau beste aldeak arri, eta honekin itxi. Eta hauek gero gelditzen dira kurruskari, eta eharrearrak. Gazta barruan urtuta geldituko da, eta potikan kurruskari. Eta ingo deuna dagoen, beste erreporte bat ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea, elika eskolara, ondarri bindaola, eta han beti ikasten gaude. Eta gaur, obesitatean inguruan itzengo igue, eta ikusiko zue, gauz asko, ez da eskaula dian bezala. Guazen ikastea.
Kaixo Joseba, Jone naiz, ezagutzen nauzue Elika Eskolatik, eta gaurkoan obesitatearen inguruko sinesmen batzuk azaltzera nator. Zer da obesitatea? Askotan ezaugarri edo arazo estetikoekin erlazionatze dugu, baina askoz gauza konplexuagoa da. Gaixotasun kroniko bat da, eta gorputzeko gantzan pilaketakin erlazionatze dana edo ezaugarri nagusiena hori izango litzateke. Baina ez da hori bakarrik, baizik eta gantz horrek nola funtzionatze duen gure gorputzean, nun pilatze dan, eta horrek ze ondorio metaboliko sortze ditun gure gorputzean, ez? Azkenean erlazionatze da, diabetesarekin, hipertentsio arterialarekin, edo dislipemia ezberdinekin, hipertriglizeridemia, hiperkolesterolemia, bezalako gaixotasunekin, eta horrek azkenean osasunean izan dezakeen arriskuarekin, ez? Batez ere gaixotasun kardiobaskularrak pairatzeko arrisku areagotu batekin. Eta nola neurtu daiteke? Orain arte, gorputz masa indizearen bitartez neurtu izan da edo diagnostikatu izan da, hau da, altuera eta pisua neurtu eta hortatik ateratako kalkulo baten bidez. Baina gaur egun badakigu hori oso simplista dela. Konturatu gea, datu hori ez dela nahikoa, obesitatea bezalako gaixotasun konplexu bat diagnostikatzerako garaian. Kontutan hartu beharko da, gantz horren distribuzioa zein dan, ze pisua azkenean, gantz, ezur, gihar, gauza ezberdinen bitartez lortu daiteke. Orduan, aztertu beharko da, pertsona horren pisua nondik datorren. Bestalde, hori gantz horrek ze portaera daukan gure gorputzean, eta baita ere benetan, gure parametro analitikoak alteratuta dauden edo ez, eta diabetea, edo hipertentsio arteriala, edo kolesterola, trigliseridoak alteratuta dauden edo ez. Honekin erlazionatuta, gure gizartean oso errotuta dagoen sinesmen bat azaltzea garrantzitsua iruditzen zait, izan ere beti erlazionatzen dira gorputz gizenak edo gorputz handiak obesitate gaixotasunakin. Eta aldiz, pertsona argalak, osasun dauden gorputz batzuk bezala ikuste ditugu. Hau, gaur egun badakigu ez dela horrela, eta hemen irudian ikus dezakegun bezala, demostratuta dago, obesitatea, da gaixotasuna, gantz pilaketa eta horrek alterazio metabolikoak sortze ditula, pisu normal batean eman daiteke, hau da gorputz argal batean ere ikus dezakegu. Zergatik, gantz horren distribuzioa eta portaera erlazionatuta dagoelako alterazio metaboliko ezberdinekin. Eta aldiz, daudela pertsona gizenak, osasuntsu egon daitezkenak, agian gantz metaketa hori gehiago eman daitekelako gorputzaren bekaldeko zonan. Orduan, ez ditu erraiak biltzen gantz portzentai horrek, eta funtzionamendu hori asko zobeagoa izango da. Beraz, ulertu behar dugu, gorputz forma horrek ez duela inondik ere gaixotasun bat azaleratzen, eta ikus daitekeela pertsona argal bat metabolikoki ez dagoena osasuntsu, eta eraberan ikus daitekeela pertsona gizen bat guztiz osasuntsu dagoena. Hau ulertzea ezinbestekoa iruditzen zaiz, azkenean pertsona gizenek edo gorputza handiagoa duten pertsonek izugarrizko estigma eta diskriminazioa jasate dute, eta beraiekin erlazionatutako sinesmen batzuk ere oso barneratuta ditugu, ez? Askotan erlazionatze dugu pertsona gizen bat. Elikadura ohitura desegokiekin, bizitza sedentario bat aurrera eramate dula, eta aldiz pertsona argalak izateagatik bakarrik, uste dugu beraien elikadura produktu freskoetan oinarrituta dagoela, elikadura ohitura orekatuak dituztela eta jarduera fisiko aurrera eramate dutela, eta ez daka zertan. Azkenean gorputz forma batek ez du determinatzen ze bizi ohitura ditun pertsona horrek. Gaur egun bizi diren gizarte hau, gizarte obesogeniko badala. Zer esan nahi du honek? Gero eta gehiago erabiltze dula teknologia, elikadura iragarkiak ez daudela erregulatuta eta horrek bultzatze gaitula ere gehiago kontsumitzea enpresa handien edo ultraprozesatu enpresen elikagaiak, gero eta estresatuago gaudela, lan sedentarioak ditugula eta ez bakarrik lan sedentarioa, baita ere aisialdi sedentarioa, eta askotan, guzti horrek ere eragite dula, gure elikadura desberdina izatea eta askotan, elikagai azkarro edo prestatutako hoietara jotzea, ez? Eta gaina, faktore guzti hauek behaien artean erlazionatuta daudela. Orduan, oso simplista ezatea ere, pertsona baten ardura dala, gizena edotea, ez? Edo kasu honetan, obesitatea pairatzea. Askotan, kontestu guztia ez galakoa ikasuiten.
inork ez dula izan nahi izena ez da obesitatea pairatu, horrek osasunean ditun eraginagatik, ez? Orduan, kontutan izan beharko deu, ingurune guztiak daukan eragina eta ez beti fokua pertsonarengan jarri. Gaurkoan, espero dut argi gelditu dela, obesitatea ez dela beti gorputz gizenekin erlazionatzen, gorputz argaletan edo txikiagoetan ere azaldu daitekela, eta aipatu dugun bezala, bizi ohiturekin dagoela erlazionatuta. Agur bero bat eta hurrengora arte, Elika Eskolatik. Hau, Paione, eta mila esker. Egia zan, beti zan dugu, ez da? Ematu bat gizena daulako, ja ez dala sano. Eta bat argala daulako, sano daula. Baina, barrua ikusi bigarra, dudik gabe. Eskerrik asko, eta hurren arte, hemen nengo geha zaire bai, zuen aholkuak eta ikasten jarraitzeko. Bezarka da hondi bat. Hemen txebetu gure piperradak tomatekin, gilegi ez lehortzeko, jetxingo jozu asko. Zestela, lehortu ingo zaigu, eta gero arrautza botako ditugu horrea, eta lehorregi gatuko zaigu. Inbiarretena da, urdazpikoa xetu bertan bota, 2-3 minutu goxatu, arrautza jarri, eta goxatzen jun. Hemen, xakituak inditugu, gaztanak, ikusi zuen bezala, arrozan oblean, gazta sartu, eta guk parmesanoa sartu dugu, baina etxien dakazuen gazta bat, suabi guaztatzen bat zuen, suabia, fortegoa, nahi zuen alde zuen sartu. Eta bain ningo dugu, Barratuko diazu, zeba txistat egiten. Bota. Zuari garrazo zuen, eskultura txikiek ere baditu hemen, Bale, hoi da, inditugu eskultura txikak. Hau ingo deuna da, arrautzetik pasa, eskultura guainzuk loratu inbiar dezu, ados? Arrautzetik pasa, pankotikan pasa, eta prejitu ingoitugu, bale? Oli jo jarriko etorre bai martxan, bale? Ez orduan honetan? Ekin. Eta bai, zuk hemen txelaga, eta gero mendikanik botako ditut, oli jotara, bale? Bueno, bakite bai, nidatzin dezula liburuen bat, erotikoa eta dana, esango nengo, badakin maitasunezko liburua, baina erotikoak eta dana, ez da? Ez dira liburu bat, narrazioak dira, narrazioak, bale. Bai, hau da, nik erraden nuke txikitatik gustatzen zitzaiera ere idaztea, eta orduan hasi nintzenean idazten, bueno, orduan baziren, ez? Nik uste orain jaztaudela lehiaketa hauekin darrean. Baina ipuin erotikoen lehiaketa bat bazen, basaurin okerrezpa naiz, eta orduan, irabaziagian behin bitan, bigarren nire getitu nintzen, eta bueno, ez, pixkatan, ipuin erotikoekin. Nunbait, ez dakitez, burua zikindurikoten nuen, baina, bueno, hortxe bine nintzen. Gainera, pentsa zer den literatura, ez? Narrazio bat, hauetako narrazio erotiko batean, harreman lesbiko bat kontatzen nuen. Bueno, pixkatan saiatzen zera, ez? Emakume horien larrutan sartzen, eta ea nola egin dezaketen larrutan, eta bueno, horren gainean gainera, historio bat biribiltzen, ez? Eta bueno, horrelako xelebrekeriak idazten dituen. Azken buruan, bueno, narrazio labur bat idazteko, ez da novela bat idaztea, edo bueno, ez? Eta txapelketa horiek, irabazi zenitun baten bat, edo sarien bat jaso zen duen? Sari esaten zen... Bat baino gehiago, ez da? Bai, esaten zen dirua, ez aberasteko moduan, bino agian, bueno, txirrindula bat erosteko ematen zuen. Gainera, narrazio erotikoak behintzat, txalaparta argitaletxeak argitaratzen zituen garai batean. Piskatan, bueno, hainbat autoreri enkarguz egiten zitzaien narrazio erotiko bat idaz zezaten, eta gero txapelketa horretan lan sarituekin ere, bueno, horiek ere sartzen ziren liburura. Bai, jaro, euskal literaturak hortik ere badu, ez? Gabeziak, gero eta gutxiago, eskerronez. Baina izan ditu gabeziak. Baina guen digan badazkala, eta gainea gutxi jo, orduan jabetu ziren, euskaraz etzeguela lan gehiagirik erotikoak zirenak. Horrexeatik bideratu zen horrelako lehiaketa, ez? Albun hauekin ere berdina gertatzen da. Kosimoren Katiuskak horrek Etxepare saria irabazi zuen. Etxepare saria da, Iruñean, Nafarroan, barkatu, hainbat tokian tokiko erakundeek diruz laguntzen duten txapelketa, saria. Ohartu baitziren, euskaraz ematen ziren album ilustratu ia gehienak bertze hizkuntza batean sorturikoak zirela eta hortik euskarara ekarriak. Orduan bihartzela euskarazko sortzaileen labe hori. Ez, nolabait berotu eta hortik ea zer labetzen zen. Eta egia da, sari horrek, nik uste agian 20. deialdia doramanen duela, eta hortik sortu dira
bazken urteotan, nabarmendu diren bai autoreak eta bai ilustratzaileak ere. Eta hortikan beste alde batea guain, ETB-en indako lanak. ETB-en, informatibotan atetzen ziren. Oso erreportaia bereziak ititu zure bai, ez da? Bueno, bai, gaiak horretarako aukera ematen baldin badu, ez? Begira, ni kazetaritzan, kazetaritza kasetak egin dituenean, nahiko ikasle kaskarra nintzen. Kostata, gainditu nituen laburteak, hau da, beti eramaten nituen gainditu gabekoak irailera, eta baita ere hurrengo ikasturtera, eta, bueno, ez nintzen gehiagik eskorara edaten, klasera edaten. Piperrite guan, piper asko? Bai. Katxila, marre. Piperrekin nahikoa betekadak hartutakoa naiz. Vale. Baina... Gaurre bai. Baina, zerbait ikasi nuen. Eta ikasi nuen lezioen artean zegoen, kazetari baten lan tresna nagusiena hizkuntza dela. Eta hizkuntza aberatsa behar dugula. Metaforekin edo zeharkako esaldiekin, edo kontatzeko bertze moduekin behar dugula baitera abilezia. Nolabait hori ez? Egunerokoari erreparatu eta hori kontatzeko. Eta ikasi nuen ura zuzenara okerra izan, ez dakit, baina saiatzen naiz aurrera eramaten. Eta albisteak aukera ematen baldin badu, niri nola gustatuko litzaidaken hau kontatzea, nik horrela kontatzen dut. Eta hor badaude batzuk erresago dienak bestia baino, ingo zaizkizu batzuk askoz erresago esan desun bezala, ez da? Batzuk balagatzen du, jolasten gehiago, segun ze notizi dian, edo zer aurkeztu behar dezun, beste gauza batzuk zailagoak izango dira, ez da? Bai, a ber, begira, ene uste apalean, albistea txikia denean, hori kontatzea, ziurrenera zailagoa da kontatzea, prentsaurreko handiena baino. Ja. Zeren, zu prentsaurreko handi batean zaudenean, hortxe dituzu testigantza guztiak, eta hots guztiak. Eta albistea hain da handia, kontatzeko modua errasagoa dela. Ja. Baina, bestiekin ia bat inbiar dezu edo ez? Ez, zuk badakizu gutxi gara bera zure burua ze puntutan kokatu. Ja. Baina, hain handia da, igual jende askok dakilare, bai, o ez? Bai, hau da, nik eskertuko nuke, nahiz albiste handia izatea bertze kontatzeko modu bat. Vale. Baina, eta nire iritzia da, eta gian oker naiz, eta gian jendea ez dago nirekin bat, baina horrexegatik maizegi aurkitzen ditugu antzeko albisteak, antzera kontatuak, han eta hemen, ez? Hor badagoelako, bueno, nolabaiteko eskema bat jarraitu beharrekoa. Ni ez naiz eskematzaile. Claro, eta agian horrexiatik ere ez izkiate agintzen niri albiste handiak, ez? Karo, nik uste, txampon honek ere bi aurpegi dituela. Ona, hemen edani, behituzak hemen, Ai, ama, eharra indio gaurkoan, eharra. Bueno, eta albisten hartetan, egongoa baten bat esatezuna, behitu, baten bat berezi jain desuna eta esan dezu, jode, hau eharra izan zen, da, kontatu nun nera edo. Begira, badabat inoiz erakutxietzena. Bai? Bai. Gaur kontatu. Bai, gaur kontatuko dut, nio, gara, zaila, hau da, izugarri zaila izan zen kontatzea, grabatzea, albistea irudikatzea. Iruñean, derrepentean egun batean agertu zen, zakit saio honen emisioa, aurren ordutegiari erreparatzen dion edo ez, bueno. Bai. Bueno, hala eta guztitzare. Iruñean agertu zen horrelako zakile erraldoi bat. Bai. Eta udaltzainek bere halakoan kendu zuten. Hori, plazatik. Bai. Eta soilik bagenuen argazki bat, horrena. Eta hori kontatzea egokitu zitzaidan. Erreportajean ez da zakila ikusten. Baina, kamarak hain ongi grabatu zuen, ematen duela zuk zerbait ikusten duzula. Naiz eta etzen inon ageri. Jakasik, ezerezetik, hutsaren urrengotik, sortu genuen albistea. Baina egun horretan orain jendez akordatzen, bino, albiste potente bat gertatu zen, albiste potente horrek, albiste geri hainbat minutu kendu zizkion, eta azkenean, albiste gerin ja bukaeran zegoen erreportaje hori, bertan bera geratu zen. Bertan bera, eta etzen sekula erakutsi ez. Bino, hor gainera, bai aldarrikatu nahiko nuke,
batez ere hori ez, kamararekin behar dudan konplizitatea. Eta Horra harremana auki biharrezu hor ilustratzaileakin bezala, ez da? Oida. Irudirik gabe, nire lanak ez du ezer balio, ez? Irudia espaldin bada ederra, edo irudiak espaldin badu nire narrazioaren narrazioa Jarraitzen. alferrik gabiltza. Ondo, lagunak, ikusi zuen hemen, itzein da itzein, ze plater eharra indeun, eharra arrautzak, txilindroierara, eta gainak gazta kurruskariakin. Dani, mila esker retortzeatik. Zaki zerbaitetan gotutan edo ez. Bai. Asko erakutsi platera guzu, elegantea. gaina leuru eta guzti etorri zera, eta gu hemen jarraituko dugu. Koxinatzen, eta ondo pasatzen, eta eskerrik asko etortzeatik, bene benetan. Zuei, plazerra. Agur lagunak.